libre diskoren aurkezpena egingo dugu. Diskoren ideia, proiektua, Zarauzko udaletxearen izan da. Berak, Manolo, guzti hauetan egitako ekarpenak eta omendu eskertu nahi zituen, eta ideia izan zuen diskoa gauzatzeko. Diskoretan zituen 14 musika talde, horietatik 13 egin zituzten Imanol Urbietaren kantu desberdinen bertsioak, eta azkeneko kantua diskoan dagoen azkeneko kantua berriz, Pedrix Porros eta Mari Mototxen azkeneko diskoan Mandadori egineko emenaldi kantua ere jasoa diskonetan. Esandako beste 13 talde horiek Imanol Urbietaren kantuen bertsioak egin dituzte, baina esan behar da kantu horiek bere bihurtu dituztela, alegia, bai, sortzez Imanol Urbietaren dira, baina egin dituzte oso bere estilotara ekarri eta oso goza polita eta freskoa egiten lortu dute. Guzti honen atzean, koordinatzaile lanetan eta grabatzen eta masterizatzen eta lako lanetan Mikel Kazales aritu da. Esan bezala udaletxean proiektu izan da eta azkari moduan Gari Berazaluzorretako kultura zinegotzi etorri da. Eta kontzia izan dara hemen algoan dugu pixka diskonen nondik dudaruak eta azaltzeko. Gari bizi bat zizu, nondik sortu zen ideia eta bat.